Egunon, Arantxa zuri ere, eta Pol Molakek aipatu baititu fite-fite laburtuko dut, pixka bat kokatzeko gaurko eztabaida, lege maiatzaren 21 adostu zen lege horrek pixka bat ze eduki duen, eta saiatuko naiz pixka bat Konstituzio Kontseiluaren ez dakit horrazi bat den edo eskopeta kolpea etorrita gero, nola egoera paradoxal batzuk gelditu diren lege horretan azpimarratzen. Legeak 3 zutabe izango lituzke ez, lehena ondarearen inguruko kontzeptua garatzen duela, bigarrena irakaskuntzari buruz dituen ekarpenak, eta hirugarrena erabilpenari buruz emaiten ziren ekarpen batzuk. Ondareari buruz fite-fite azkenean legeak egiten duena da, Frantziak badu ondarearen kodigo bat, eta ondare kulturala edo inmateriala zer den definitzen delarik, hizkuntzak ez ziren presente, eta legeak sartzen du Frantziaren ondare inmaterialaren barnean, gure hizkuntzak sartzen ditu. Eta frantsesa ere sartzen du. Ze frantsesa ez zen presente ondare horren definizioan, eta hori egiten du, eta berdina egiten du Frantziak deitzen dituen altxor nazionalen zerrendan ere sartzen ditu hizkuntzak. Horrek zer egiten du praktikoki, agian ez du hola ekarpen nagusirik bere alakoan, baina kategoria horietan egoteak justifikatzen duela botere publikoak gero hartzen dituzte neurriak, finantziazioak, politika publiko batzuk egiten dituzte, eta kategoria horietan egoteak legitimatzen du oraindik gehiago neurri batzuk hartzea. Gero irakaskuntzaren aldetik ere, aipatu ditu Pol Molakek fite-fite, baina egoera paradoxal batean gelditzen da, zeren baziren bi ekarpen nagusi irakaskuntzaren inguruan. Lehena zen, Alsaziatik etorritako emendakinen bidez bideratu dena, murgiltze pedagogia ezagutzea, eta bigarrena zen, Kortxikan eta Taitin proposatzen den pedagogia, hau da, euskaraik, tokiko hizkuntza ikasgai bezala, sistematikoki ikasle guziei proposatzea. Ze gaur egun ez da hola gertatzen, gaur egun eskaeraren printzipioa da, beraz, behar da bildu ikasle kopuru bat, 21 bat ikasle, edo 25 bat ikasle, guraso ejanez, gu prest gira, nahi dugu hori segitu, eta orduan errektoreak erabakitzen du edo ez, klase bat ireki. Hola antolatua da, sistema. Lazor egiten zena zen, sistematikoki kurrikulum eskolarean txartuko da, eta gero hautazkoa denez, nahi ez duenak ejanen du, ez dut nahi segitu hori, eta kitio. Hori Kortxikan egiten zen, eta Taitin, 96etik, eta hori nagusitu nahi da. Eta zergatik diot egoera paradoxikoa dela, zeren alde batetik Konstituzio Kontseiluaren erabakia etortzean, murgiltze pedagogia ez baian edo dudan gelditu da, beraz, agian Euskal Herritik ikusita legearen ekarpen nagusia ez estatua izan da, baina beste alde batetik orain bada legean xedapen bat, nun diona, ikasle guziek euskara pixka bat, ikasgai bezala bada ere, segituko dutela. Eta orain hori implementatzea, hori garatzea da bidea, lehen Pol Molakek egiten zuen, Ipar Euskal Herrian egintzen gutxi gora bera bi eskoletatik batean badira sailele bidunak. Ipar aldean egintzen autua, pesortzean izan zen euskara opzioa, egoaldan A ereduaren antzeko, eredu hori bazte guztea, etzelako hizkuntzaren transmisiorako satisfazgarria, eta horren ordez, horren parekidetasuna garatzea, eta ikastolak ere bai. Orduan, iparraldean egoera bitxi batean egonen ginateke, orain, eskola guzietan sartu beharko da euskarazko opzioa. Ez politika publikoan, sailele biduran aldeko parioa egin zenarik. Eta hori, egin behar, eta bestalde batetik, murgiltze pedagogia, ez baian egon da, epailearen gandik,
Alde batetik zerbait garatzen da, baina bestean, agian gure berezitasuna eta gure hizkuntza transmititzeko pedagogia nagusia, ez baian gelditzen da. Hori ikusi beharko da, zeren hizkuntzen irakaskuntza garatzen da tokiko erakundeen eta estatuaren arteko hitzarmenen bidez. 2022an uste dut bukatzekoa dela gure lujaldeko hitzarmen hori, eta horrek ejan nahi du hitzarmen behia izenpetuko delarik, gai hori mai gainean eman beharko dela, orain legeak dio, euskarazko opzioa behar dela proposatu leku guzietan, eta orain hori garatu beharko da. Nik dakidala, sartze honetan ez da deus onkitu hori buruz. Lehen bezala gira, legea bozkatu da, oraingoz ez da deus aldatu. Beraz, paradoxa bat. Beste paradoxa bat ere, lehen aipatu du Paul Molakek, Marc Le Furek baduela Bretainiako diputatuak, pixka bat gai hori aspalditik eraman du, eta berak sagarazi du parlamentuari txosten bat idatzi behar diola ministeritzak, tokiko hizkuntzen irakaskuntzaren diagnostiko bat eginez, urtero egin behar dena. Zer da paradoxa? Legean sartu delako alde batetik murgiltze pedagogia, beraz pedagogiari buruzko xedapena ezabatua izan da, eta badago duda handi bat murgiltzearen etorkizunari buruz, baina beste aldetik legean txosten horiek gelditu direnez, legeak dio urtero parlamentuari hezkunde ministeritzak beharko diola egin txosten bat murgiltze pedagogian diren eskoler egoerari buruz. Beraz, alde batetik murgiltzea konstituzioaren kontrakotzat dago, baina urtero txosten bat egin beharko da, sehaska, dibuan eta eskola horien egoerari buruz. Paradoxikoa. Eta gero bukatzeko, erabilpenari buruz ere, beste paradoxa bat, aipatzen da nolabait ere legalizatu dela seinaletika elebiduna. Seinaletika elebiduna garatu da azken 20-30 urteetan, pixka bat printzipio implizitu batetan oinarrituz. Konstituzio Kontseiluak 89an, ongi oroitzen banaiz, ejan zuen, bai ados, frantsesa inposatzen da, obligato, derrigor erabili behar da, baina itzulpenak egiten aldira. Eta beraz horretan oinarrituz seinaletika elebidun guzia garatu zen, hori zen oinarri juridikoa. Orain, legean idatzia da, seinaletika, toponimia, afitxaketa, elebidunak eta posible direla. Hori emana da, baina beste esku batean, Konstituzio Kontseilua etorri da, eta zeinu diakritikoen afera horretan, frantsesez erabiliak ez diren zeinu diakritikoak ezin dira sortzea girietan erabili, eta hor ere biziki nola ejan kontzesio handia iduri ez zuen hori, Iñaki bat tildearekin idazteak, edo Inigo, edo Aina, edo hori ere deus estatua izan da. Legeak Konstituzio Kontseiluaren hojazitik pasata, legearen edukiak paradoxa batzuk uzten dizkigu. Paradoxa, beraz, Niritzabaleta segitzeko, maiatzaren 21 data heldu da beraz, Frantziako Konstituzio Kontseiluak bi artikulu zentsuratu ditu, eta hor, beraz, ondorio zuzenak, urtetan ibili diren murgiltze eskolak legez kanpo geratzen direla. Ondorioetan. Edo ahisko hortan, behintzat gelditzen dira. Konstituzio Kontseiluaren erabakiari buruz elementu batzuk emaiteko, lehenik zehaztapen bat, duela hilabete eta erdi eskas, Donostin egin ziren jardunaldi batzuk, EHUko udako ikastaroetan, eta hor, egin nuen gehiago epaiaren analisi juridiko bat, eta epaiaren analisi kritiko bat. Orain ez dut hori sobera eginen, hori nahi baduzue gehiago ikuspegi hori, badakit bideoan EHUren udako ikastaroetan online bideoak badirela, eta ez dituen errepikatu nahi erez gauzak. Baina, zuk aipatu duzun galderari erantzuteko,
nik 3 ondorio nagusia aipatu nahi nituzke Konstituzio Kontseiluaren epaiaren inguruan beraz. Maiatzaren 21ean legea lehen aipatu du Pol Molakek ere, aipatu du bai gizarte zibilan, hizkuntzen inguruari buruz, hizkuntzen gaiaren inguruan badela Frantzia mailan edo gure lurraldeetan, gure nazioetan atxikimendu handiago bat badela. Atxikimendu hori ere maila politikoan ere geroz eta gehiago badela, ikusten delako lege bat bozkatua izan dela, eta badela atxikimendu bat ere, jaiten aldugu, konstituzio mailan ere atxikimendu hori gehiago ateratzen dela, ze 2008an konstituzioa aldatu zen, eta tokiko hizkuntzak konstituzioan sartu ziren. Beraz, bada, evoluzio bat, erraiten aldugu, frantses eredu normatibo eta politikoan, hizkuntza aniztasunarekiko irekiagoa, baina beste alde batetik, badira teknostruktura edo deitzen aldiren instituzio batzuk, evoluzio hori aintzat hartzen ez dutenak eta evoluzio horren aurka joaten direnak, Frantziaren eredu klasiko, jakobinoaren babesaren izenean. Eta epai horrek hori erakusten du, zergatik, Konstituzio Kontseiluak zer egiten du epai horretan, gogoratzen ditu bere jurisprudentzian 1981tik frantsesaren monopolioa babesteko atera dituen printzipioak. Hor, denak agertzen dira, 1981tik frantsesaren babeserako atera dituen printzipio guztiak errepikatzen ditu epai horretan. Piskat, laburtzen ditu, laburpen bat egiten du. Baina beste alde batetik, 2008an konstituzioan sartu den 75/1 artikulu hori ez du aipatzen. Beretzako ez da existitzen artikulu hori. Konstituzioa aldatu da 2008an, hizkuntzei toki bat egiteko, eta hizkuntzen inguruan lege bat dagoenean bere auzian, ez du aipatzen artikulu hori, ez du erabiltzen. Horrek erran nahi du, beretzako, ez duela aintzat hartzen aipatu dugun evoluzio hori, eta zinez, bere auzian, frantsesaren babeserako aldera lehatu dela erabat. Eta horrek asko zailtzen ditu, gero aipatuko ditugu zer egin, zer evoluzio, ikusten dugularik konstituzioaren arbitroa den epaileak argiki hautatu duela bere aldea, gauzak zailtzen ditu, ez? Eta gero, konkretuki, lehen aipatzen zinuen murgiltzea eta zaindu kritikoei buruz, beste bi ohar, zein dira ondorio nagusiak, Konstituzio Kontseiluaren epai horren ondorio nagusiak, lehena, zeinu diakritikoena, zeinu diakritikoak, enea, tildea, euskarazko edo pretoierazko edo frantsesezkoak ez diren zeinu diakritikoen erabilpena, debekatzen du, nolabait egan, debekatzen du. Berak egiten duen interpretazioa, aski etxia da, eta badu iduritzen zait bazuela bidea beste interpretazio bat egiteko, Donostin aipatu nuen, berriz aipatuko dut fite-fite. Egiten alzuen bere jurisprudentziarekin konforme zen bide bat, zeinu horien erabilpena besteko. Eta hori da, lehen aipatu dugu Fantx aferan, beste epaile batzuek hartu zuten irakurketa berdina eginez. Baionan ere bazen kasu bat, badakizue, sortzeagirietan enea sartzeko iniziatibak egon direnean, batzutan auzitara joan dela, eta Bretañan Fantx izenarekin egon zen kalapitan bat, eta Baionan ere egon zen izen berdin batekin ere auzi bat, eta kasu hortan epaileek, epaile judizialak direnak, ez dira Konstituzio Kontseilua, beste epaile batzuek, arrazoin eman zieten enea idatzi zuten autoritateai. Eta haiek zioten, zeinu diakritiko zehatz hori, ene tildearekin, enea,
ez genuela frogarik erraiteko frantses hizkuntzan zeinu hori ez dela erabilia. Hartu zuten hiztegia, hartu zituzten testu ofizial batzuk, nun, enia agertzen zen, eta jaiten zuten, Larruz edo Robert hiztegian, enia duten hitzak agertzen dira. Horiek dira frantses hizkuntzaren hiztegiak. Estatuak berak, izendapen ofizial batzuk egitean, abizen batzuk enierekin idatzi ditu. Beraz, bai, frantses hizkuntzan gaur egun enia sartu da Euskararen edo bretoieraren eraginez, hori ere hartu digute. Konstituzio Kontseiluak egiten alzuen irakurketa berdina, erganez, tokiko hizkuntzetako zeinu diakritikoak, ez dira bakarrik hizkuntza horietakoak, baina gure historiaren ingurua, ondorioz, frantsesan sartu dira. Eta beraz, erabiltzen aldira. Bestu hori egin. Bere iziritu biak, eta errandu, hori ez da frantsesa, eta hori eginez, frantsesa ez den beste hizkuntza bat erabiltzen dugu, eta hori ezin da. Eta murgiltzearen inguruan ere, murgiltzearen inguruan, agian Euskal Herrian gehien unkitu gaituen gaia izan da, Konstituzio Kontseiluak errandu, hori, murgiltze pedagogia konstituzioaren kontrakoa dela. Laburzki komentario batzuk bere arrazonamenduari buruz, erraiteko, justuki, bere arrazonamendua ez dela oso arrazoitua. Konstituzio Kontseiluak eta Frantziako epaileek badute privilegio bat haien interpretatzeko moldea edo metodologiari buruzkoa. Beste herrialde batzuetan eta gehiago korte konstituzionaletan badute estilo interpretazio narratiboa deitzen den metodo bat, eta hau da, gauza asko idazten dituzte epaietan. Egiten dituzte analisi juridikoak, soziologikoak, historikoak, politikoak, eta epai biziki luzeak ateratzen dituzte, 80, 100, 120 orrialdekoak. Eta orduan, horrek zertara eramaiten ditu, haien argumentuak garatzera eta justifikatzera. Eta orduan, izaiten algira batzutan kontra, baina ezin dugu ejan ez dutela argumentatu. Argumentatzen dute, estilo narratibo batean, batzutan ez zaigu ongi iduritzen, baina argumentatzen dute. Frantziako eskola beste bat da, eskola silogistikoa, hitza ez maitatu mikroak, silogistikoa edo logikoa. Hau da, latinez erraiten da imperatio brevitas. Ahalik eta laburren izan behar da epai bat. Eta erraiten dute, epai batean eman behar dira arauak eta ondorioak. Eta ez hainbeste argudioak. Eta orduan, Konstituzio Kontseiluak hori aplikatzen du, eta orduan, erraiten du murgiltzea konstituzioaren kontrakoa da, baina ez dakigu sobera irakurtzan zergatik. Ez du sobera esplikatzen, erraiten du murgiltzea kontrakoa da inposatzen delako hizkuntza bat. Baina ez dugu erraiten nola inposatzen den, nun, zertan, zergatik ez, zer egin beharko litzateken ez inposatua izaiteko, nola, hori ez dakigu. Eta organ horrek ere, zailtasunak emaiten ditu, gero urrengo galderan, zer egin orain nola aldatu, ez dakigunean zein den arazoaren funtsa, edo bakarrik printzipiozko arazo bat baldin bada, nola gainditzen duzu. Eta hor, bi elementua aipatzen ditu Konstituzio Kontseiluak, bere argumentuan, dio, erraiten du, murgiltze pedagogikoa hola definitzen da, eskolaren komunikazio hizkuntza ez da frantsesa, eta irakasten den hizkuntza nagusiki ez da frantsesa, beraz konstituzioaren kontrakoa da. Baina, ez dakigu zehazki zer den arazoa. Bi elementuak batera egotea da arazoa, hau da, komunikazio hizkuntza eta irakaskuntzaren hizkuntza nagusiki frantsesa ez izaitea. Hori biak batera arazoa sortzen da, biak batuta, edo bakotxalde batetik hartuta ere arazoa bada. Ze gero konponbide bat asmatu behar badugu, ez da berdin. Baldin badugu adibidez pedagogia bat nun irakaskuntza euskaraz egiten den, baina gero eskolaren komunikazio hizkuntza frantsesa den, hori ongi da konstituzioarentzat edo ez? Edo kontrakoa? Ez dakigu. Beraz, gero
konponbideak atxemaitean edo bilatzean arazoa sortzen da, eta Kerlogot eta Euseren txostena aipatu da, eta txosten hori aipatu zaie janez, atxeman konponbideak, konponbideak atxeman behar zituztenean, egiten zuten, ez dute hola ejan, baina nola baitere egiten zuten, ez dakigu sobera zein den arazoa, edo ez dakigu nola gainditu. Beraz, bera. Dena den, Konstituzio Kontseiluak erabakia du, ebatzia du, erabaki horren kontra ez da deus egiten al, sartzea egin dute ikastetxeek, beldur bat bazen, uda guzian zehar, murgiltze eredua ere datu da gainera, ipatu dugu eskola batzuetan, horrek erran nahi ote du, konstituzioaren aurka izanik ere, segitzen ahal dela legez kanpo, konstituzio aldaketaren beharra ipatu duzu, orduan lobi lana egin behar dela ere ipatu da hitzartze hastapenetan, zer diozu? Bai, zure galderak baditu bi elementu interesgarri, lehena erraiten duzu, gure ipar euskal batzutan, ipar aldean gertatzen dira gauza batzuk, egoaldean flipanteak esango du dituzketenak. Maiatzan epai bat ateratzen da murgiltzea konstituzioaren kontrakoa dela ejanez, eta gero irailan Hezkunde Nazionalak irekitzen ditu laugela eskola publikoan murgiltzea esperimentatuz. Zuk gaiten duzu, legez kanpo posible da segitzea? Normalean ez, dutzen zait, normalean gauza bat legez kanpo ezin dela. Lehen Polmolakek egiten zuen, oraingoz, gobernutik erabaki dute epaia ez aplikatzea. Behartuak dira, prinsipioz. Bai, Konstituzioaren 72. artikuluak dio, Konstituzio Kontseiluaren epaiak inposatzen direla, epaileei, autoritate publiko guziei, epaileei, gobernuei, errikoetxeei. Beraz hor, bada deia bitxikeria bat. Horrek eramaten gaitu galderara, zer egin egoera horrekin, batez ere ez, murgiltzearen korapilo hori nola askatu, zeinu diakritikoen korapilo hori nola askatu, zeinu diakritikoei buruz, nik proposatzen dudana da, legea baino lehen epaileek ziotena, erraitea, tildea, bai, euskarazko zeinu bat da, bretoierazkoa da, baina frantsesan txartu da, eta beraz, bada zirkular bat, erraiten duena, zeinu diakritiko erabiltzen aldiren, sortzea agirietan eta agiri ofizialetan. Erraiten alko luke gobernuak, tildea sartzen dut zirkular horretan, zeren, kontsideratzen dut, frantsesaren parte dela ere. Nola baitere ez, nazionalizatzen dituzte gure zeinu diakritikoak. Batzuek agian arrazoin amenduan eta simbolikan ez litzateke batzuk ez dira ados izanen, baina konkretuki arazoa konponduko luke. Gero, nola konpondu? Murgiltzearena, justuki, lehen aipatu dugu, ekaina hasieran eta uztail erditsutan itzuli zuten txosten hori, baina ekainan, Jean Castex lehen ministroak, hartu zituen bi parlamentari, bi diputatu, Kerlogot eta Euze, eta manatu ziren txosten bat, ejanez, badugu problema bat, murgiltzearekin, atxeman konponbide juridikoak otoi. Idazten dute txostena uztailan, eta txostena interesgarria da, ze bi parte ditu. Lehen partean saiatzen da egiten epaiaren interpretazio bat eta murgiltze sisteman diren eskolen pedagogiaren interpretazio bat. Eta erraiten du, interpretatzen baditugu gauzak modu eraikikor batean, baikor batean, agian, egiten aldugu olako irakorketa bat, erranez, gaur egun den murgiltzea, konstituzioaren barnean, hainbat berme hartuta, sartzen alko liratekela. Hori erraiteko, hartzen du egiazko egoera, eta erraiten du, Konstituzio Kontseiluak dio, hizkuntza inposatzen zaiela. Ados, ikastola batean euskara da komunikazio hizkuntza, baina, ez dakit zorionez edo zoritxarrez, askok badakigu aurrek ikastolan, aire hartzean, ez irela bortxaz beti euskarazari. Eta hori egia da Ipar Euskal Herrian, Nafarroan,
EAN, egia da ere bai Bretañan, eta orduan erraiten zuten, nola erraiten aldugu aurrei Euskara inposatzen zaiela, aire hartzean, haien artean, beti frantsesez ari beti edo, batzutan frantsesez ari badira. Eta jendeak ere ez ikastoletako edo handiuan eskoletako zioten bai, azkenean guk ditugun aur gehienak etxetik ez dute Euskara jasotzen, beraz haien artean, frantsesez ari dira, Euskara ikasten ari baitira. Hori da, proposatzen duen pista bat. Gero beste pista bat proposatzen du, agian pixka bat egokitzen baldin badugu murgiltzea, CE bat mailan sartu ordez, CE2 mailan sartzen badugu, eta egiten aldugu horako matematika kontu bat, eta hainbat ordu irakaskuntza emaiten dira frantsesez, eta hainbat ordu euskaraz, eta agian ez da hain hizkuntza nagusia ere, eskola murgiltze batean, euskara, eta ez, holako interpretazio edo aldaketa batzuk proposatzen du, erraiteko, nola baikorki hartzen bagaitu parean dagoenak, erakusten aldiogu, agian ez dela hain inkonstituzionala gaur egun den eredua. Baina gero, zer dio, gero etortzen da bigarren, txostenera bigarren partea, eta ze norma edo ze arau hartu beharko lirateke epaia gainditzeko, eta hor, pixka bat ez du hola egiten, baina egiten du impotentzia diagnostiko bat, eta egiten du, hori arau batean sartzen badugu, ez da bat ere ejana, epaileek, guk proposatzen dugun interpretazio eraikitzaile hori ukango dutela. Eta orduan, haien interpretazio zorrotzaren menpegira. Hartzen ditu pista desberdinak, egiten du. Murgiltzearen egoera juridikoki segurtatzeko, interpretazio horrenpean, zirkular bat hartzen alda. Zirkular bat da, ministeritzak ateratzen duen testu bat, nun agintzen dien bere autoritatei, errektorei, nola aplikatu behar den legea, eskatu lertzeko. Baina hori proposatzen duenean, erraiten du, baina kasu egin behar da, zentofet zirkular bat erasotua izaiten alda, eta biziki erresada epailearen gana joatea, eta ez du erraiten, baina ondorioztatzen aldugu, badira sindikatu batzuk Parisen ez direnak bortxaz hizkuntzen irakaskuntzaren alde, eta haiek joango dira auzitara. Eta orduan gero egiten du, auzitara joan izan direnean beste zirkular batzuk, epaileak beti aski interpretazio gogorra izan dutela. Zala, egiten du, bada interpretazio eraikitzaile bat, baina zirkular bat hartzen badugu, kasu, ze epailearen gana joaten bada, ez da egana hori interpretazio baiko hori izanen denik. Hartzen du legea, lege bat hartzen alda, lege bat, bada lege bat hor ez da baidan, lehen 4D zen, orain 3DS, lege bat diferentziazio eta descentralizazioa buruz, dio, lege hori agian ez da egukiena, zeren hor badira arazo prozedimental batzuk eta gibelera emaiten aldigute. Beste lege bat hartzen badugu hizkuntzen inguruan gai hori tratatzeko, kasu, ze Konstituzio Kontseiluak ikusi dugu bere azken erabakia etzela bortxaz biziki alde, beraz, ez dakigu zer interpretatuko duen, beraz, kasu. Zirkular bat hartzea arriskutsua da, lege bat hartzea arriskutsua da, gero dio, zergatik ez badira hitzarmen batzuk eskualdeen eta estatuaren artean antolatzeko irakaskuntza, hizkuntzen irakaskuntza. Zergaitik ez, hor, 2022 aintzina, hor, zerbait sartzen alda. Anzten du, 2 minuta eta buruetzen dut, anzten du erraitea akta horiek legalitate kontroletik pasatu behar direla eta auzitara joaten aldirela ere, izaiten aldela prefet bat. Beraz, alternatiba guztiak juridikoki arriskutsuak dira. Bada interpretazio eraikitzaile bat, baina interpretazio hori nahi badugu arau batean txartu, gaur egungo ingurumarian, badugu arriskua epaileak ez eztatzeko. Eta azken alternatiba, konstituzioa aldatu. Eta hor zer dio txostenak, batzuek galde egiten dute konstituzioa aldatzea, kasu ez, hori gure elkarbizitzaren printzipio handiak dira, eta agian ez da hori zinez orain beharrezkoena. Azkenean, txosten horretan, zein dira atera bideak,
horregatik diot impotentzia onarpen bat dela, ez da atera biderik, txosten horretan, ez da atera biderik. Zergatik, nik eta beste jurista batzuk uste dugulako atera bide bakarra konstituzioa aldatzea dela. Konstituzioa aldatu gabe, beti, ziurgabetasun egoera horretan egongo girelako. Eta konstituzioa aldatzeko, edo herrigaldeketa, edo presidentearen esku dena, hots bigarren atera bidea litaike egokiena zure ustez, zen aski, eta lehen aipatu dugun lobby lan hori egitearena. Ez gira horretan luzatuko demora joan baitzauko, Zabaleta pare bat galdera edo baldin bada publikoan laburzki egiteko momentua da, pausa egin aintzin. Ez baldin bada, han bada kazetari bat, fondoan. Gisa guziz, konstituzio aldaketaren inguruan, gobernu honek ez du konstituzio aldatu nahi, eta azkenean pixka bat denboraren bojoka hori irabazi du, ze orain ez dut ikusten materialki denborarik botere legegintaldi hau bukatu baino lehen konstituzio aldatzeko. Gero, ulertzen alda bide batez, egia da konstituzio aldatzea, hala ere prozesu potolo bat dela, eta ez dela mandatu bukaeran ez dira konstituzioak aldatzen normalean. Normalean, mandatua hasi eta askifite aldatzen dira. Beraz, hortan, ikuste dut, etzela main gainean, eta txosten hori manatu zelarik ere, agian misio letran etzen argite garbi emana, baina bai borondatea zela, atseman aterabide batzuk konstituzio aldatu gabe. Problema da, aterabide horiek konstituzio aldatu gabe, beti prekarioak direla eta beti epaileen borondateen esku gelitzen direla. Orain zirkulararen aipatzen da, egia ezan, zirkular hori gibelatzen doa, uste dut badela gatazka bat gobernu barnean, iduritzen zait hezkuntza ministeritzatik ez dutela zirkularrik atera nahi. Baina lehen ministroak bai baduela borondate hori eta ikusiko zer gertatzen den, baina gero nik zirkulara idatziko duenaren lajuan enuke egon nahi, zeren juridikoki ez da bat ere egesa zirkular batean murgiltzea segurizatzea, beraz ez dakit agian horrek ere burukomin batzuk sortzen dizkie eta ez dakit nola aterako diren, baina lehen aipatzen ginuen, 3 gela esperimentazio gela ireki direla eskola publikoan 10 eskolan murgiltzea esperimentatzeko. Entzun izan dudanaren arabera, hezkunde ministeritzak ez zituen ireki nahi gela horiek. Eta hor ere, gatazka bat izan da, eta lehen ministroak du pusatu irekitze horiek izaiteko beraz hor. Badira gatazkak gobernuan gai horren inguruan, eta horregatik ere, urrengo hauteskundeetan, mai gainean eta agendan egon beharko da gai hori bai.